Bermeoko udalak herriko baliabide turistikoak eta sektoreko enpresen eskaintza zabaltzeko gidaliburu turistiko bat kaleratu du. Turismo gidaliburu honek herria era aktiboan gozatzeko gombidapena lusatzen dio bizitariari haren parte hartzea sustatuz. Horrez gain, bermeoko nortasunari lotutako gombidapena ere lusatzen dio atxaritarari. Bizi gure erara, lan egin gure erara, dizfrutatu gure erara, ezagutu gure erara, Jan, gure erara, dira besteak beste erabiltzen dituen eslogan deigarriak. Turismo gida hau ondarien balioztapenerako estrategizien kokatu behar dugu, hau da, bermiondakun ondarie jentieri esagutzera emoteko ba, tresna bat izango da, bai ebaitxe be, e, balioztapen horretako estrategizetetik aparte, aktibazio edo berraktibazio ekonomikoen estrategizien be, kokatu behar dugun tresna bat izango da. Batez be, Bermioko gida turistiko hau nik Bermeon kanpainien barruen, beste pauso bat gehi jau dalako, esan dako moduen, bat ba, sektoreko enpresan eskaintza hori be, balizuen imini gure dalakon. Turismo gida honegaz, Bermio destino atraktibo eta sostenible modure kokatu gure dugu geure ondarie, geure gastronomize, geure ingurunie eta geure nortasune balizuen imitzen dausen gida turistiku da gaur amen aurkeztuten gatozena. Posizionamentu horretarako e, ezinbesteku da turismo eskaintzak eitzen dizen foruetan presente egotie eta gaur aurkezten dugun gida honegaz hori albideratuko da. Hau da, bermio, posiziona gure badogu destino atraktibo eta sostenible modure, Bermiora etorri leitzek esan bizitari potentzialak dauzen foruetan egon bigara. Eta horretarako tresnek euki behar doguz. Ze, askanien oso destino interesgarriz egara, bai geure burue posizionen behar dugu, eta horretarako bat tresna benetan baliogarriz eda gaur aurkeztuten dugun gida turistiko hau. Aipatutako gidaliburua gozamena, gozotasuna edo hurbiltasuna bezalako zentsazio ez baliatzen da, bermeoko izate eta nortasunaren berri eman eta herria inguratzen duen edertasuna adirazteko. Ez hauek guztiak bizi bermeo markari lotuta daude. Marka horrek gidaliburuaz gain web horri alde eguneratu zabal eta sakona eskaintzen du urteko garai bakoitzari eta bezero potentziaren txako eskaintzari egokitua. Gainera, markaren ardatz nagusiak borobiltzeko laster sare sozialak jarriko dira abian. Uneko eskaintza ezagutarazten laguntzeko. Edukizen zailkapen bat e, e ba, agertzen dizene atalak izango leki diez e, alde batetik, e, ondare, e, ondare eri lotutakuek, arkitektura, begiralekuek eta eskulturek. Gero, San Juan de Gaztelugatze, okien goleki du, gastronomiz bai, beran atala okingo dau, enpresa turistikoei buruzko informazio egongo da, zelanez, alojamientuek, jatetxiek eta, eta, tabernak, eta turismo aktibue. Eta, e, azkenik, ba, plano bat be bai, e, danak bilduko dauzen, eta rekurtso danak errez lagungarri izango dugun, e, plano bat egongo da, horrialde, e, erdiko horrialdietan. Horrez gain, gidaliburuak QR bidezko loturak ditu turistek une oro informazio eguneratua izan dezaten. Turismo gida honekin, Bermeo, elmuga erakargarri eta jasangarri legez kokatu nahi du ondarea, gastronomia, ingurua eta nortasuna balioan jarriz. Gidaliburua turismo bulegoan egongo da eskuragarri eta eskualdeko zeinbizkaiko ostatu interesgune museo eta turismo bulegoetan baita ere.